Francia bakia justizian hoik mesu izigarriak. Pastoal gunen sortzaileak deitutu gogo bihotzez idatziak. Ez du segur balio lumaen kambiatziak. Zue hitzak izan ditian beti hain indartxu eta hukigarriak. Agian errezentan eskutik eskentuko deizugun makila gorriak ahintuko dutu gerlak kistu zauriak. Egin hobiak ekarten behitutu beti bakiak. Dulai gabe hunekin urratxak dutuketzu biziak. Petiaretik zabaltu betutzen txendak zinez korritiak, luzaz bide egindezan zue espiritu argiak. Ez gia haboluzatuko indata galazi gabe elgiak. Gaiza txegurra da, Abdelkader Pastoal hunen emaitiak, begiak argi eta boza ikara deizkila utziak. Gure artilat deitzen zutugu, Ester Behuenak eta Agur Jaunak beitutzu zinez mesitiak. Esterik anitz, gara.